Osasun neurriak guztiak hartu direla, eta horrez gain, ez dago guztietako, kateko, zati guztietako prozesu guztiak indartu egin direla. Horrela, bermatzen dugu produktuak egunero egongo direla eskuragai supermerkatuetan. Bereziki, nolabait goraipatu nahiko nuke, azken puntuan, hau da, auzoko salerosketa dendetan, hipermerkatuetan, supermerkatuetan eta beste guztietan lan egiten ari diren pertsonen konpromesu eta esfortzu zuzena. Zer egin behar dugu, adibidez, oso garrantzitsua da, dendan sartzen den jendea pixka bat kontrolatzea. Danak ulertzen dugu, adibidez, kontzertu batera jendeak gehiegi ezin dela sartu segurtasuna mantentzeko, hemen kasunetan berdin da. Orduan, kontrola jarriko ditugu, mantentzeko segurtasun tarte bat, esan digutena, metro erdikoa, gutxi gora bera mantentzeko. Orduan, kontrol horiek izango ditugu, bai denda barrenen, edo denda kanpoan, zerrenda handiak ere ez izateko. Garbitasuna ere noski eta desinfekzioa oso puntu garrantzitsua da. Elikaduraren hornidura bermatuta dago. Beraz, lasaitasuna beti egongo da gure supermerkatuetan eta gure dendetan elikadura nahiko guztiontzako. Bigarrenikan, baita ere erantzukizunez joka dezagun. Hau da, bakoitzak familian, bere etxean, behar duena besterikan ez erostea. Eta zentzu horretan eskerrak eman nahi dizkiet, guzti horretan dauden profesionalei egiten ari diren esfortzuagatikan. Eta momentu honetan guztiok lagungarri izan behar dugu, zentzuz, lasaitasunez eta gure herritarrak ondo zaintzeko behar diren neurriak hartuz.